Joseren heriotzaren berri izan genuenean, klasekide ohi baten mezua jaso nuen. Zelako pena Jose hil izana, eta zelako sortea izan dugunaren ikasleak izan garenok. Gau horretan laguna ditu nuen eta Jose gogoratzera eta mirestera bueltatu ginen gaztarora, filosofia fakultadera. Egia esan, Josek ikasteko eta ikasten jarraitzeko desira zintzoa eta apala utzi zigun. Gaur egun berriz badirudi irakasleak gutxietsita daudela, mundu digitalean. Zertarako irakatzi dena interneten baldin badago. Hala dioten, uste dut, ez direla Joseren moduko irakasleekin egon. Harekin eta haren eskoletan izandako adibide batzuk ekarri nahi izan ditute testura. Eskerrik asko, Jose.